Orain, igo daitezela Berriozargo ikasleak, Xapiru eskolakoak. Sentitzen dut kantatzeko beharra, melodiak laguntzeko irria eta negarra. Bizitzari aurre egina, hauan irribarra, musikak ematen digu gogoa eta indarra. Esaten nahi du pantaiak eta gehiengoak hemen, etorkizuna garela, ahaztu aldute zeren, gurea egingo dugu ados egonez garren. Unibertsitateetan aurkitzen denarekin, parte hartuz kritikatuz ikasi nahi eta ezin. Erdunak nortzuk diren nahiko nukenik jakin, izen horiek salatzeko triketa bertsoekin. Jesucristo gure jauna zeruetan zaudena, berdez jantzitako horiek bideetan barrena. Espainiara bidaltzia litzateke onena, bihurtuko nintzateke kristauristutsuena. Espainiara bidaltzia litzateke onena, bihurtuko nintzateke kristauristutsuena.
Aupa zuek.